Leire Palacios naiz, kasetaria eta kulturkudeatzailea naiz, eta nik duela 5 urte etorri nintzen Donostiara bizitzera, eta niretzat irutxuloko hitza izan da, Donostia ezagutzeko eta Donostia ulertzeko tresna bat, ba, jakiteko inguruan zer gertatzen den eta ulertzeko jendeak zelan bizi duen Donostia. Azkenean toki batetik bestera zoazenean ematen du hiriak antzekoak direla, ez Euskal Herrian agonda, baina ez. Eta ezagutzeko modu bat, bada bertako kasetaritza ezagutzea eta bertako kasetaritza laguntzea.